dut. Ondo? Ondo. Bentxe. Lanean gu ere. Bai, arratzaldeon bigote, Txaldeon. Ezaguna. Horren txuten ibili naiz atzealdetik, eta esan du batek enborra besteak aizkora, ba, nik kirtena izango naiz orduan. Kirtena, beraz, dena badaukagu, dena badaukagu, kirtena badaukagu, enborra aizkora dena badaukagu. Esan eta esan ari gara, eta badakigu etzalela nola nahiko aizkolaria, zuk nola ikusten duzu zure burua, Aitzol? Ba, bueno, egia esan nahiko ondo irudikatu duzu, ez? Hori ikusi ditut hasierako sarrerak, eta bueno, nahiko ondo, ez? Ba, bueno, neka ezina alde batetik, eta bai, gauzak aldatzeko gogoa, eta bueno, nola baita esateko, ba, aizkolaritzaren belaunaldi berri baten, ba, irekira hori egin duen, nola baita esateko. Dimoztarra, baina Bilbon hazia, bai, enpresaritza ikasitakoa. Bai, ni berez bilbotarra naiz, baina orain diman bizi naiz, eta bueno, orduan erdi bilbotarra eta dimoztarra, ez? Esatu duten bezala, daukate arratiako sekorra txikarra baina gogorra izaten da, eta bilbotarrak handiak direnez, baina nirez handia eta gogorra, así que... Eta nolako izaten da, benetako, esan behar nuen, nolakoa da aizkolari baten prototipoa? Berez? Ba, bueno, hori bakoitzak bere buruan izaten du, ez? Hori, ba, bueno, aldatzen joaten dira, bai futbolari batena, bai pelotari batena ikusi du, eta bai bertsolariena ere, bai. Hori aldatzen joaten dira, eta bueno, segun nori galdetzen diozun, ez? Hori prototipoen gauzak nik uste dut bakoitzaren barnean egoten direla, eta bueno, batzuk egoten dira edatuagoak eta beste batzuk ez, ez? Orain artekoak, ba, galtzuk galdetzen badiozun nire aitonari, ez du esango ni naizela prototipoa, esango du, ba, bueno, baso mutila dela, eta tal. Eta orain beste norbaitik galdetzen badiozu, ba, igual jende gazteagoa irudikatzen du, ez? Euskal Herriko Herri Kirol Federazioarekin tirabirak izan dira, Aitzol, eta Xerpa aizkolari txapelketa antolatu da. Zertan da, desberdina, edo zer da txapelketa hori? Ba, bueno, Herri Kirol Federazioarekin tirabira batzuk izan genituen, eta ja aspaldiko urteetatik, ba, horrari gara gauzak aldatu nahian, eta batez bere, ba, lehen esan dugun prototipo hori, etorri da aizkolaritzara eta ba, bueno, gure hartan ba, sortu dira ba, nahi batzuk, gogo batzuk, ilusio batzuk, eta hoiek pixka bat bilatzeko asmotan, ez? Egia da, ba, bueno, aurtengo urtea gainera pixka bat arraroa izan dela, ez dira aldaketak egiteko egoerarik egokienak, eta ba, bueno, federazioak bere argudioak ditu, gurea ditugu, eta bueno, iruditan ikusten den bezalaze, ba, hortxe ari gara Xerpa txapelketarekin, Xerpa inteligentzia artifizialeko enpresa bat da, eta ba, bueno, bere eskutik ba, bueno, eskerrak emotea baino, ez? Gainera holako egoera baten, ba, berari eskerrez balitz, ba, ezinezkoa litzateke aurten txapelketa aurrera eramatea. Eta ba, bueno, nik uste dut momentuz txapelketarik klasikoena egiten ari garela, baina behintzat bai, ba, bueno, sare soziala Instagramen eta presentzia edukitzen ari gara, web horri alde bat ere badago ba, bertan datuekin, eta bueno, pixka bat ba, ikusle berriari ba, hor arrantzatu nahian, ez? Zer egin nahi izan duzuen, modernizatu pixka bat? Bai, egia esan, ba, bueno, eta orain arteko publikoak galdu gabe ere, eta baditu modu berritzaileagoak ere bai pentsatuta, eta bueno, irudikatuta, ez dakigu nola gero nola aterako diren, baina printzipioz txapelketari dagokionez, ba, orain antolatzen ari garen txapelketa hau izango litzateke Euskal Herriko txapelketarien baliokidea, ez? Horregatik, ba, bueno, formatua klasikoa da, baina bai behintzat itxura aldetik eta irudi aldetik ba, pixka bat berritasun hori eman eta ikusgarritasuna, ez? Eta behintzat ba, zalea hurbildu dadila pixka bat eta bueno, behintzat datorrena, behintzat publiko berri hori ba, engantzatu eskero ba, bueno, gauzak hobeto aldera, ez? Eraman. Eta bide horretan final handia prest daukazue, azaroak 29, Bilboko arenan, berez Iruñean jokatzeko zen, ezta? Baina COVID-agatik leku zaldatu zenuten eta Bilbon jokatzerik izango alda? Ba, hori da, ez, igual, hori jakin ezkero nintzatek hemen eserita egongo, ez, baina bai, badri duri, ba, bueno, hor arauetan eta normatiban eta, ba, daude espezialistak hori analizatu dutenak, baina gurea, ba, bueno, espektakulo aldetik ere izan daitekela, azkenean ez duelako kirol enpresa batek antolatzen, ez da federazioak berak ere, ez, kulturek italdi bat bezala ere hartu daiteke, ba, trikitiza txapelketa bat izango balitze, edo dantza libre lehiaketa bat, ez. Eta orduan ba alde horretatik ere zirrikitu bat dago, ez? Eta bestela ba publiko bari jokatu behar. Eta herri kirola deitzen den kirol bat herri gabe jokatzea. Hori da urrengo galdera. Hori zen, aizkola herri kirol bat da, baina herri gabe jokatu beharko da. Hori da. Orduan ba bueno, ja kirol bakarri bihurtzen da, ez? Eta momentuz ikusten dugu ba bueno, futbola eta kirola hundiek jarraitzen dutela telebistari esker, telebistari direlako diru iturri nagusia. Pelotaren kasuak ere hor jarraitzen du telebistak. Bai. Ba bueno, babesa ematen diolako, nola ez? Eta ba aizkolaritzaren kasua ba nahiko mugatuta dago, ez? Eta hor dudatan gaude, ez? Ea beste babesleren bat sartzen den hori ba bueno,
pizkat lehuntzeko, eta bestela, ba, bueno, beste aukera da, pizkat atzeratzea, eta azkenengo karta hori, ba, bendura jokatzea. Eta batez ere, ba, herriaren errespetu baitik, ez? Gainera urte manai izan dugu, ba, publiko berri hori erekarri, eta zerbaiten alde apostu egin, eta lehenengo txapelketa berritzaile hori, ba, publiko hori gabe jokatzea, ba, bueno, arraroa litzateke. Itzo, barkatu mina, modernizatu esan duk. Imodernizatu esan edo, cheerleaders, DJ, edo zerbait rapero batzuk zuen ondoan, ez dakit zerbait ulertzeko nik. Bai, modernizatu, baina lehengo estereotipoak hartu gabe, ez, Ameriketako estereotipo, baizik eta hemengo estereotipoak ere bai, ez. Eta egin daiteke, ba, errikirol jaialdi bat, edo eskolaritza txapelketa bat, ba, ba adibidez, kontzertu batekin. Ah, bale, hona dut. Edo zerbait desberdina, zerbait diferentea, ez. Hori da, bai, hori da. Edo katerin batekin, edo egia da garai hauetan, ba, ez da la... Zindela, ja. Garai egokienak ez dira, ez, baina bueno, horrelako zerbait sortu daiteke eta egoten dira ba horrelako fusio handiak, ez? Eta tarteetan sartzeko eta bueno, modernizatzeko hemen dauzkazu bien bor, adibidez. Bai. Ara botado gure hone. Hauek zer dira kanardikoak o Markezek esan du batzuetan aizkora eta bestetan enborra dela. Bai. Beraz multiusos da, eh? Erabilera hitzekoa. Kertena ere batzu. Esta erraxa aizkorakin ibiltzea, eh? Cuidado, eh? Ni behin bakarra ibili naiz, nere gazte garaian. Zorgine laratzean eta postu bat egin genuen Xabier Euskitzek bota zidan eri, eta ni gazte baten aurka, berak bien bor zuzenean eta nik bat. Eta lehenengo aldia zen, aizkora bat hartzen nuela. Benetan, geizki ez urrengoa pasanon. Oso fuerte azten zara, pim, pam, pam. Goizuetan, benetan, aizkora ari gartu gabe? A ber, ur batzuk mozteko, bai. Ah, bueno, ez zaten unba, alperra zinela, bai, bai. Aitor, baina horrelako enborra bat hartu eta zuzenean jarri, eta gero, karo, nekatzen zea eta eman, eta eman, eta gero ez duzu kontrolatzen zure... Ostras, ez duk erraxa, eh? Cuidadito. Iretzak bai, iretzak bai, altura, hundi, hau, mutila erraiaiz, baina... Hortia, ni txikia eta cuidao. Altura karrizko gehi hartuko dua. Baina, nioik sasoi arradakak, cuidao. Dena den, aizkora ez da zure denbora pasa bakarra, denbora pasa deitu baldin badaiteke. Zuk baduzu jatetxe bat, Garena jatetxea, eta bihartik aurrera berriz itxi beharko duzu ez, zeren ireki zen duten, gero itxi aldia etorri zen, esan dezakegu zorte txarra. Bai, gainera gure esku ez dagoena, ez? Bueno, izan zen duten hemen Julen Bas gainera, zukaldaria. Eta bai, horrela suertatu da. Egia esan, ba, bueno, espero genituen gauza batzuk aurrera eramanen alizan ditugu, baina beste asko bidean geratu dira, ez? Eta alde horretetik, ba, nahiko penatuta, nahiko triste, ba, langileak eta dena berriz ertera joan behar, eta proiektu bat horrela balantzan ikustea, ba, jaio berria denean gainera, ba, tristura handiago ematen den niri behintzat, ez? Askotan, ba, umeekin ikusaten dugun kasu hori etortzen zaidalako burura, ez? Eta bueno, pena, inoiz ez dugulako jakingo norarte iritsiko zen, nola joango zen, baina bueno, saiatuko gara aldanik eta hobeto eta badirudi, ba bueno, 2021 bata beste urte bat izango dela edo ja jakingo dugula berarekin edo virus honekin elkar bizitzen eta behintzat nahiz eta momentuz soluziorik ez dagoen, ba behintzat bizitza hori aurrera eraman ahal izatea eta gauza desberdinak egitea, egin ditugu gauza desberdinak. Ba bueno, evento txiki bat edo beste ere bai, gauean egin genuen street gau bat, eta bueno, egia esan baserri bat da, baserri baten girotuta dagoen proiektu bat da, eta Garenak ba, izenak berak esaten du, ez? Ba, gu Garena. Eta pixka bat ba, gure leloa edo izango litzateke ba, tradizio berriak. Eta bueno, hoiei tiratuta... Aizkora txapelketa bezala? Ba, pizka bat, bai, batek baino gehiago galdetu dit, ez? Ea, ba, bide berdinetik doan, eta bueno, azkenean, ba, bueno, egia da, ba, aizkolaritza eta kasualitatez, ba, Garenan jorratzen dugun zukaldaritza, ba, tradizio lotuta dagoela, eta pizkat, ba, berritasun batekin, eta bueno, Julen Basen, ba, ikutu ikusgarriarekin, eta bueno, betiko saboreak mantentzen ditu, eta hori ba, harrigarria da, ez? Bai gazteentzat eta bai zaharrentzat. Alera Itzol, gauza bat esan nahi, jatetxa geizki joaten bada, eta izkorare pixko eta aspertzen bai aiz, ire gorputz eta ire sasoiakin nik ikusten dit gehiago igual, benetan, eh? En la isla de las tentaciones. Nik iri, holoko mutil puska bat, oain parra ikendu, ikusten jo realiti holoko baten, jongo alitzan. Parra ikendukik, eh? Aluita? Babitu, ninek, atzo egon zen honintzen behita hemen, eta honintzen behitak behin idatzi zuen, ba, berrian idazten dut, eta behin idatzi zuen ja duela urte bi edo. Nik uste dut oso antzekoa garela, eta behin ezetza ematen ez dakiela, ez? Hori oso ona da. Eta niri ere antzeko zerbait gertatzen zait. Honintzarekin joango zinateke irla... Honintzarekin joango zinateke edo zintokitara. Ni ere bai, arrazoia. Edo zintokitara. Haizu, guain galdetu dula xebere, norekin joango zinake?
Ez du balio esaten emaztekin, beste bat. Bota, venga, most. Ez dut ikusi sekula programa hori. Ai, Alui. Ba, horra gertzen zaizizun publizitate horietan. Aluita. Aitzol, aizkoraren irlera itzuliko gara gu. Aizkorarekin jarraituz. Mostu zeatek, ze jodio. Aizkorarekin jarraituz. Atzera asko begiratzen duen horietako azara, nostalgikoa azara. Bai, orokorrean bai. Zure irudiei begira, bai. Zu pasatako hori begira. Orokorrean bai, ez ditut irudiak begiratzen asko, naizelako oso argazki zalea, eta bai, ama bai, arrebare bai, eta beraiei esker ditut irudiak eta gordeta, eta bitu hori lehendabiziko Bizkaiko txapelketa. Eta begiratzen ditut bai, ba, bueno, aizkolaritzakoak eta bai besteak. Baina batez ere begiratzen ditut nire buru barnea. Hor, gordetzen ditu alako nik uste ditut onenak direnak. Eta baita txarrenak ere bai. Baina bueno, hor gordetzen direlako selekzio naturala hor dago. Gero gogoratzen gara argazki bat ikusten duzu honetan, jo banez gogoratzen, ba orduan bota argazkia. Ba ez dago zure. Ni gogoraziko dizkizut. Bost aldiz Euskadiko txapelduna. Bizkaiko 12 txapelketa bakarka. Izan ere binaka, izan ere binaka beste 13 irabazi dituzu. Bederatzi urrezko aizkora. Bai, egia esan bai, ez, egia esan eta esan dizudana, eta enez denetaz oroitzen. Denetaz oroitzen, badaude, ba, bueno, siento erdi txapela etxean, eta denekin enez oroitzen. Orduan batzuk oparitzeko dauzkazu? Ba, bueno, oparitzeko ez, egia esan, denak daude gordeta, ia giltxapean, eta anezta inor sartzen, eta bueno, hor daude, eta batzuk gainera ikutu ezinak dira, ez? Beraz, zure txapelak ikutu ezinak dira. Orain bai. Batzuk bai. Batzuk bai. Adibidez, zein? Ba, bueno, aipatu dituzun lehen da bizikoak, ez? Hor daude Euskal Herriko bostoiek, nik uste dut, ba, bueno, direla ez dakit nik. Ba, musikari bat entzako, ba, grami bat edukitza, zala? Izu, aitzol, eta zalduk sekula pentsatu, hain dela gutxe mentzon, pentatoloiako txapelduna. Zalduk sekula pentsatu hor parte hartzea do? Ez, egia esan, ba, bueno, ondo iruditzen zait, eta ilusioa, eta beti harpizkat sortzen da, ez? Baina nahiago nuke Euskal Herriko 6. txapel bat, pentsatuko beste bat lehenengoa baino, ez? Eta hori lehenengo aldiak beti ba, izaten dutela sarma berezi bat, ez? Eta horreit, zerbait aukeratzekotan igual txapelanetan ere bai, igual lehenengo aldia, ez? Guztiak dute zerbait, guztiek dute gauza berezi bat. Bai, bat lehen bizikoa delako, besteak... Bestea etxean delako, bestea estuago delako, bestea alde handiarekin eta gehien gozatu zenuen lana delako. Baina lehen da bizikoa izaten da. Hiru kenpai ditugu hemen, Aitzol. Bueno, lehen da bizikoa... Zu eta biok ibili izan gara, hor kanpoan ere, eh? Eta hau lehenengoa. Hau gure lehen da biziko kanpaia. Hau... Arrituta zeo. Bai, arrituta... Neri begira arrituta zeo. Zera honekin, hau koala txiki bat da. Okerazpanago, Australiatik ekarria. Eta zu Australiara joan zinen, espaldi batean, han pasatu zenituen hiru hilabete bakarri joan zinen gainera, ez? Eta aizkora munduak ere neurri handi batean eraman zintuen ara, ez? Ba, hango aizkolariekin konpartitzen eta ibili zinelako. Nola oroitzen duzu bidai hori eta zer suposatu zuen zure bizitzan, zure ibilbidean? Baina hori nondik atea da zuen. Berak hori jakin nahi du lehenbizi. Galdera ia ez dut entzun. Lehenbizi. Oso ana. Hori uste nirea dala. Bai, zera, bai. Uste? Nik ere bai, uste. Eta bai, Australian ibili nintzen, eta egia zan, ba, bueno, aventura ikaragarria, ez? Orduan bere garaian ikasketak egin dituen, enpresaritza ikasketak, eta, ba, bueno, behin lehenengo diplomatura bukatuta, ba, Boloniako restrukturazio hori etorri zen, eta gero gradua egiteko, ba, bueno, konpentsatzen zidan urtebete, ba, librantza ibiltzea, eta gero urtebetekin nahikoa zen, bi ikasi beharrean, ba, neukan urte bat libre, eta beste bat ikasi, eta ja, gradua egiten nuen, ez? Eta orduan, ba, bueno, urtebete egin nituen enpresa baten praktikak, eta gero, ba, erabaki nuen Australia ingurura joatea. Orduan, ba, bueno, munduko txapelketa bat jokatu zen eskolaritzana ba, hemen bertan, Euskal Herrian. Eta, bueno, gaur egunak ematen duen teknologiari esker eta ba, sare sozialak eta ba, Facebooka eta beste, ba, harremana mantentzen duzu nola ala. Eta ba, idatzi egin nire, eta zen, handik zabiltzate, nola, zer ba, nahiko nuke joan, tal, eta noiz da garairik onena, eta bai, joan nintzen martxoa bukaeran, eta ekaina bukaera, arte hiru hilabete handik ibili nintzen.
Egia esan, ba, bueno, geroan australiarren etxeetan, hoteletan, albergetan, bakarrik, denetarik, eta asko balio izan zidan, ez? Eta berriz ere itzuli nahi duzu, ez da? Bai, beti, bueno, esan nien, itzuliko nintzela, eta itzuliko nahi, ziur baiet, ez dakit noiz, eta askotan esan duenik, ez? Zerbait egaitik asko bidaiatu izan dut, egon naiz kontinente guztietan, Amerikan egon nintzen Mikelekin, eta bueno, beti esan dut, hemen zerbait egaitik alde egin behar banuke, Australiara joango nintzela bizitzera. Bai, urruti xamar dago, alde egiteko? Bai, ba, bueno, horretik izango da, berrez nire bila inorrez etortzeko, ez? Eta hor da balako, esan dute. Eta zer moduz moldatzen zara eiek bezala zeharka? Ba, bueno, beraiek oso trebiak dira, ez? Eta hemen ere, ba, bueno, egon da txapelketa bat edo beste, eta egia esan, ba, bueno, ez naiz okarrenetarikoa, baina, bueno, nahiago dut betiko eran. Bueno, betiko era ez dakik guzein dan, ez? Baina hemen guzia guak, porque zuhait guztiak edo gehienak bintzat beti gora azte dira, eta lenda bizi, etzan egin behar dira, ez? Baina, bueno, bai, australialdeko... Ba, bueno, garai haiek oso onak. Hiru hilabetean ikasi nuen, ba hemen hiru urtean baino gehiago, ez? Eta norberaren burua ezagutzen, jendearekin harremanak izaten, eta bueno, bide batez ingelesa ere entzun nuen ugari. Bueno, lehenengo akordearekin ahoza balik utzi duzu, Mikel. Bigarrenarekin. Ez que ja uste dut gaina hor egongo dira akordeak bata beste baino handia. Jaka, iepa. Jaka. Hau ere... Eta zure bihotzeko atletika, ez da? Zabalduko dugu ongi, jaka. Hau ez bakarrik antzuk, hau familian ere konpartitzen duzue, eta partiduak ikusi, eta abar, ez da? Aletik zalea zara, zure erraietara nio, ez da? Ez dakit gehiago maitu duan bufanda hori, atletik bera, eta ikusten da, ez? Horre, zeme txikiakin, zeme sarren adenakin. Zure koala txikiakin. Atletik ikusten Sabamez Zaharrean gainera hori. Hori Sabamez Zaharreko irudi bat da. Sabamez Zaharra esan duzula, saioaren hasieran... Nik ez nekien, esan behar dut, ez dut esan behar, berak esan behar badu. Saioaren hasieran bertsoa kantatzen dugu, zure izena esan dugu, eta aitzol atotxa esan dut daigabe. Erra bota ditek, erra bota ditek. Ola zazti gola deitzen jarraitzen ditu hain dikere bai, así que, bueno, barkatuta, barkatuta, sade. Barkatuta nago. Eta herrimanako baldin bazen, hain diko beto. Bueno, bai, esango dugu bai. Horrerantzean bai. Eta bai, egia esan, ba, bueno, atletikekin oroitzapen asko, ez? Atletikekin, ba, bueno, horrezko sakea egiteko horrea ere izan nuen. Eta, bueno, elkarrizketa baten galdetu zidaten, ez? Bueno. Ezin izan duzu atletikekin debutatu edo hori izaten da normalean ametsa eta tal, baina bintzat ogorezko sakea egin duzu eta ez nik esan nion, ba, bueno, txartu nahi zela izendategi murriztuago baten oraindik, porque ogorezko sakea egin dutenak gutxiago dira atletikekin debutatu dutenak, baina, ez? Eta, bueno, horrekin egin dituen txiste batzuk, eta baina egia esan, bai, atletikekin, ba, bueno, oroitzapen asko gordetzen dituzu, ez? Atletikekin esker, edo niri bintzat hori gertatzen zait, ez? Lagunak egin ditut atletikekin esker, bidaiatu egin dut atletikek eskerrez, baina atletikek jarraituz. Eta bai, egia esan, semeak eta ere badira zaleak. Kasualidadez, ez da? Bueno, azkenean izaten da, ez? Zer ikusi hurra ikasi, ez? Gutxi asko, baina batek beste baino gehiago eta aizkorarekin berdin, eta azkenean nik ez diete inpozatzen, eh? Baina egia esan, orain seme zaharrak nik baino afizio gehiago futbolarekin, nik azken aldean nahiko utxita daukat, eta gainera nire guztatzen zaidana, kirol guztiak guztatzen zaizkit, denak ikusiko nituzke telebiztan edo zuzenean, eta praktikatu ere bai, zaiatu. Baina, futbolak, Sabamezek berak daukana da, ez, ere bai, eta lagunekin zerbait hartzea lehenago bestea. Horrek batez ere biltzen du eta gozatzen du. Eta gira desan, aizkolaritzari erruz edo ari esker, ba, ezin dudala azte buru askotan partidetara joan, baina beti daude lagunak karnetara biltzeko prest. Lehenbiziko akordearekin asmatu duzu, bigarrenarekin ere bai, ni hirugarrenaren zainago. Bai, lehenengo biekin beteza izkizu pixkatxo bat begiak, hirugarrenarekin agian akabatu egingo gaituzu. Baina... Lehen esan diote, Miguel, jode. Dotorea dagazu hor, sinatuta eta tala, bai, geroko bai... Sorpresa, sorpresa. Hirugarrenarekin... Nahiz lako nire oso musikaria, hala, bestan irekin konuen da. Akabatu biko gaituzu. Hemen da, txetik, zazpi mileak iltzan... Noiz ibili da, zuen etxean. Azpian zeruen ura, ez da, zure lehen da biziko Euskal Herriko txapelketa
irabazi zenueneko txapela, ez da? Beti da, beti bereziena, beti izaten da lehendabizikoa, ez? Bai, ba, bueno, hori da lehendabiziko handiena, ez? Aurretik ba, lehendabizikoa aitarekin lortu nuen, eta hori ere berezia da, bikotekako Bizkaiko txapelketa bat. Gero Bizkaiko txapelketak etorri ziren, Euskal Herriko ba, bueno, gazte mailakoak ere bai, eta tal, baina bueno, behazaineko hori ba, izan zen oso berezia, ez? Gainera ia espero gabekoa, bueno, aurreko urtean lortu nuen bigarren postu bat, eta behazainen ja lehen postu hori, ez? Eta gero ondoren etorri ziren ja behazain, gero Basauri, gero Bilbo, eta be hori etorri ziren denak, ez? Eta izan ziren bost hori. Eta gero ondoren, bai, gero ja Donosti eta hiriburuetatik pasa ginen. Eta... Bost. Eta espero duzu, orain dikan, besteren bat, eskuratzea? Hori noiz amaitzen da amets hori edo noiz izaten da? Oh, no. Zergatik ez, ezta? Bizirik hauden artean esperantza duki behar da, ez? Eta ez dakigu noiz etorriko zaigun. Ate hori ez dago itxita. Sartzaroa noiz etorriko ez dakigu sekula, ez? Horendik, laro behi eta bi urtera arte. Eta, bueno, beti da gazo esperantza, eta beti... Baina, bueno, batez ere, ba, bueno, gero iazko urtea nahiko traketza izan zen, kirol arloari dago gionez. Ba, bueno, lesio batekin ere ibili nintzen, eta pizka eta aizkorak berak ere gogea ikutu zidan. Baina bueno, batez ere orain berriz ari gara, txapelketan berriz ere finala daukagu, eta finalean dauden guztiek dituzte txapela irabazteko aukerak, ez? Batek baino, beste batzuk baino gehiago, baina bueno, badakigu zer den, eta egia esan, ba, bueno, txapel hori ba, bada berezia, ez? Zuk egin behar dituzuna da, azteko dauzkazunak ondo zaindu. Bai. Ze, ukitu ez dira konatzen eta bera. Ziento erdi bat balin baditu, ez da, konturatu ere egingo. Berro eta beharatzen ditu, ez da, ziko da kontatzen. Hau nun da gota. Erabakiko dugu, ez? Eman edo ez? Ikusiko dio. Ikusiko dugu. Zitxo portatzen bada, ikusiko dugu. Beno, osongi, Miguel Márquez. Egin duzu, ba, egin duzu, ba. Aitzol, desafioi buruz hitz egingo dugu jarraian, txapelketak aipatu ditugu, eta biztan da, ba, txapelketan izan duzun arrakasta, desafio zalea etzara. Egia esan, desafioak bai, gustatzen zaizkit, eta bueno, beti egin izan ditugu, ez? Nik uste dut, desafio azkarrak, desafio biguinak, desafioak, ez aizkolarekin bakarrik, bestera bateko desafioak ere bai, eta beti izan garelako ba, jokuzaleak, ez? Baina, ba, bueno, apostuei dagokionez eta ba, bueno, bain bat hitzartu nuen Jose Mari Olasagastirekin eta bueno, jokatu aurretik bi hilabete lehenago edo prestatzen ari zela, ba, motoserrarekin istripu famatu hori izan zuen eta gero ba, bertan bera geratu zen apostua. Ordutik ona ba, izan ditut dei bat edo beste ere bai, apostura ba, Iker Bizenterekin berak desafiatu zidan. Eta hor, ba, bueno, eneko nire garairik onenean, eta apostu bat azkenean, ba, ez da bai edo bai egin behar den gauza bat, ez? Azkenean, bueno, zerbait nik esan dut, askotan maitasun historia bat bezala izan behar dela, zerbait piztu egin behar dela, eta horrek erakarri egin behar zaituela, eta jokatzeko, ez? Eta gero, ba, bueno, egia da apostuak oso lotuta daudela gure tradizioi eta gure ohiturei, baina ohiturak ere aldatzeko gaude eta berrizteko gaude, ez? Eta nik uste da apostuen kontu hori, ba, bueno, gaur egun gero eta gutxiago egiten dela, gero eta ba, bueno, badaude horri lotutako gaizotasunak eta ere bai, eta nik uste dut ba, alde neinean ba, bueno, ez dela irudi honegia, ez? Bai desafio bezala, baina edo beste erabateko norgeiagoka bat bezala lotu ezkero edo. Nik uste, erronka bat izan daitekela, ez da? Erronka bat izan daiteke, dirua jokatu gabe, eta azkenean gehien galtzen duguna ohorea izaten da normalean eta irabazten duguna baita ere. Eta... Garai batean baziren apustua handiak baserriak eta jokatzen zituztenak, hortarako oso seguru egon behar du norberak norberarekin. Bai, eta askotan baserriak jokatzen zuena etzen bertan ari zena, aldameneko norbait zen. Eta horretarako ere jakin izan behar da aldamenekoen dirua norberan lepoan eramaten. Baina baziren bueno, apustua handiak 18.000 pertsona elkartutako bai, Donostin, eta? Jokatu zuten, bai, hori da apustu esanguratzuena. Eta bueno, gaur egun lanak izaten. Ziren horiek apustu handi hori jokatu zutenak. Ba, ni uste dut Lucia eta Batasa izan zirela. Baina egia da xarma dakala, ja jeneri gustatzen zaio desafio nasunto. Dirua baldin bada, guan baserrik eta ez dute jokatuko, baina dirua eta beti bak jendea nola izaten den. Ba, apari bat eta hola eta hori bai, apari bat, atrago bat, edo juerga bat, edo, eta hola, hor arte iristen gara eta hor gustore biltzen gara, ez? Baina gero, ba, bueno, ja behin apostuak eta gainera ba, ingurukoen kin eta guzti hori, ba, bueno,
Nik uste dut gehiago bideratuko nituzke, ba, norgehiagoa, desafio edo... Aipatu dituzu, Luxia, Latasa, garaibateko aizkolariak ez mitoak, mitikoak direnak, ez? Ba, Mindegia bera, Arrospide, Olasazti bera ere, ba, sekulako aizkolariak. Ta askotan aipatzen dena da baita ere, ba, lengoak, ziren hobeak, gaurkoak, hori ere askotan jartzen da, balantzan, ez? Ba, egia da beste kirol batzutan, bueno, markak eta hobetzen joaten direla, eta gure kirolean bertan, ba, ez direla hain dauden markak hobetu, ez? Ba, bueno, batzuk bai, beste batzuk ez. Denetarik dago, baina momentuarekin gozatu behar da, ez? Azkenean beti atzera begira baldin badu, atzera begira, ba, nik uste dut ez dugula abantzatzen, ez? Eta bueno, balio abantzen behar zaiola gaur egun dagoen maiari ere bai, nik uste dut orain txe bertan oso maia undia dagoela aizkolaritzan, eta gero kontutan auki behar dugu ere bai, horrari gabiltzanok, ba, ez garela profesionalak, ez? Ez gara hortatik bizi, guretzako afizio bat da, eta ni ziur nago, ba, lehengo garaietan bezala horretara dedikatuz bakarrik eta hartu lau hilabete eta esaten den bezala dena emanda euki eskero, ba, gure denborak eta gure, ba, bueno, ez dakit, nola esan, hobetuko litzatezkela, ez? Beraz hori da arrazoi nagusia zure ustez? Bueno, eta hobeak zirela ere bai, eta nik uste dut, ba, batzuk esatu dute gu laborategiko aizkolaria garela, eta eskarelako basomutileak, ez? Baina, bueno, egia esan, nik uste dut oraintxe bertan, ba, bueno, badaukagula gaia, denbora onak egin direla, hortxe daudela ba, markak eta guztioi, baina, egurrak berak ere zer esan handia daka gure kasuan, ez? Eta lehen ba, nik badakit, egunak eta egunak pasatzen zituztela, zuhaitzak aukeratzen. Mendira joan, eta egunak aukeratzen, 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 hau izango da, ez hau ez. Eta ez dakit zei jarri gita mota behar da, ez dakit zei jabetetan, biguneago goteko, da hau ja probautu dakago, eta ez, gu biltzen gara, guri etortzen zaigu kamioi bat, eta erosten duen kamioi horretan dator, tokatzen den egurra, eta batzuk bai dira hobeak, beste batzuk txarroak. Ez da eskusa bat bakarrik, ez? Nik uste dut errealitate bat dela, eta egur honekin guk ere denbora honetara hurbiltzen gara, eta egur horrekin lehen ere denbora joaten ziren, ez? Bai, bizimodu bat zen, ez? Agian hortara bakarrik jarrita gu ere ez ginak eainen borri izango? Ez dakit. Arritzen ez, harinez ja itzol denbora guztian begira, eta pilotari bezala iza denbora guztian eskua horrela. Ze gauza, Mekauela letxe. Bai, egia esan bai, ez hor nahi urduri jarri nahi zorra, azaldu dena. Ez bai, ez da urduri zaudelako, baizik eta zuia, izkora ja hemen ondoan nahi duzu, ez dakiz. Ez, ondo, nago, gustora nago, gainera. Eta egia esan bai, baditut, betiko kaiuak eta horiek ateratzen joaten dira. Horiek ateratzen joaten dira. Nik egingo izut galdera bat urduritasunak baretzeko. Zein da zure ustez edo zein da zuretzat inoiz aizkorak eman duen ba aizkolaririk onena? Ba, bueno, txapelek ere zerbait esan nahi dute, ez? Eta nik uste, ba, Miguel Mindegia bera ba, hortxe dagoela, ez? Guztien gainetik, txapelei dagokionez, apustuak ere makina bat jokatu ditu, markak ere baditu, eta nik uste dut ez da gola gauzarik ez duena, ez? Eta beraz, nik uste dut bera izan dela horra, ba, irudirik handiena, ez? Aizkolaritzarekin lotutako irudirik. Kurikuluma aparra zen, ez da? Naparra bai, naparra bai. Zekazta. Bai, eta gero askotan aizkolari buruz izketan zaletuak eta hasten direnean, garaibateko izenak esaten hasten direnean, adibidez, Latasa. Bai. Sekulako, haren eskola omen da, ez? Esaten dute batzuk, jarritako eskola etorri omen zen ondoren, eta hor sekulako. Bai, Latasa bera ere, ba, jokatzen da hor Zumbilan Latasaren omenaldizko txapelketa bat, aurten ezin izan da jokatu, baina Zumbilako jaietan jokatzen da, eta egia esan, ikaragarria da, hor zelako saletasuna dagoen, eta bueno, berak ere badaukan monumentotxo bat, eta egia esan, ba, bueno, Latasaren inguruan ere nik enuen ezagutu, horregatik gehiago etortzen zait, ba, Mindegiarena, gehiena Mindegia ezagutzeko aukera izan dut, bere etxean lo egiteko aukera, bere etxean jateko aukera, eta bueno, aitarekin adiskidetasuna badu, eta horri esker, ba, igual miresmen handia ba, diot, ba, Mindegiari berari. Ez. Eta Nafarra zela uste dut, Latasa. Horregatik ez. Ba, Latasa zumbiakoa, eta... Naparra, ki, eta Mindegia berare bai. Gero beste bat, ba, bueno, nire txikitatik eta baina aizkoran aritu nintzela, eta baina berarekin aizkoran egiteko aukera, eta, ba, bueno, Floren Nazabal berare bai. Eta hori ere naparra da. Kasualidadea hori ere. Eta gaur egungo aizkolaririk onena? Ba, bueno, nik uste dut... Esan dezakezu zure burua, eh? Nik uste dut onena, normalean, ba, txapelduna izaten dela, ez? Behintzat azkarrena, bai, ez dakigu onena den, onenak ez dakigu ze biltzen duen, bere barnean, baina azkarrena, bai, eta bera da momentu honetan nik uste dut aizkolaririk onena, Iker Vicente bera, eta...
eta erakutsi duela, ez? Oso gaztetatik, aspaldiko urtetako txapeldunik gazteena, eta bueno, hortik ere badaude Larrañaga eta Txikia, Otaño, ba, bueno, finalean orain sartu garen edonor, ba, hortxe gabiltza, ez? Pilpilean, punta-puntan, eta egunen baten batak besteari sustu bat emoteko gai garenok. Aizkolarekin sustuak ematea, ez da, ez zer egin behar du gaur egun aizkolari batek hor egoteko, Euskal Herriko txapelketa batean hor puri-purian egoteko? Ba, bertzulari batek herrimak egin behar ditu eta honek aizkolak adak eman. Eta eman, eta enborrak eman, eta baino, lehen aipatu duzu, gaur egun ez da bizimudu bat aizkolari izatea. Eman, eta aizkolak adak eman horiek onak izan behar dira. Eta ez du bakarrik ematea, ez? Eta asko emateko eta onak emateko denbora behar da. Eta dedikatu egin behar da. Denborrak. Eta denborrak. Fisiko asko landu, ez da baita ere? Fisiko landu eta bueno, teknika ere behar da. Eta teknika hori ez da egun baten ikasten. Eta teknika hori ikasteko nik esatu dut askotan, jende asko galdetze dira, ez? Ezke lagun batekin, ezke aizkoran hasi nahi dut, ezke lagun batekin egin behar dut, ez? Datorren hilean dekat! Zer pentsatzen zuen, bezala, ez? Igo denborrera eta hasi. Oide. Aizkolaritan ondo ibiltzeko eta pixka bat nik esatu dut, unibertsitateko karrera bat bezala dela. Azkenean behar dira hor, hiru bost urte pixka bat jartzeko eta ondo jartzeko. Eta tartean Australiarako bidei batekin. Eta bidei bat edo beste egiten badituzu, behar da, ez? Baina, bueno, eta gero, ba, bueno, zer baita eduki behar da, ez hori beti bezala. Beti bezala, baina punta-puntan egoteko, ba, barruan eduki behar da beste zerbait, ez? Eta teknika hori ondo menderatu, eta entrenatu, fizikoki ondo egon, eta norberaren burua zaindu, eta horlako kontu guztiak, ez? Eta gero banakako kirola ere bada, eta banakako proba guztietan, era guztietako probetan, ba, buruak ere asko esan nahi du, ez? Orain txapelduna Iker Vicente da, baina badator finala, eta orduan ikusiko da, norden berriz ere onena, ez da? Zuhariko zera prestatzen, ez da? Bai, ari gara prestatzen, ez? Ez nahi bezala, ba, bueno, egoera honek asko baldintzatzen du, eta buruan aizkolaritzaz aparte beste mila gauza ere baditugu, eta bueno, zoritzarrez besteak aurretik jartzen dira, agendako momentu hortan, ba, beti aurretik jartzen da zerbait, eta tartetan ateratzen dugu denbora, ez? Eta gainera ilusioarekin, eta hortxe gari entrenatzen ari gara, ba, bueno, txapela irabazteko, behintzat, aizkolarekin berriz gozatzeko, ez? Eta berriz ere, ba, bueno, lehengo zirrara hori sentitzeko, ez? Txapelak ematen duen zirrara bakarrik, baizik eta ibilbideak ematen duena, ez? Eta, bueno, entrenamentutan gozatzen ari naiz, gustora ari naiz, eta bueno, egia da, egunean, finaleko egunean bertan gozatu alizateko, ba, lehen esan dugunaren arira, ba, publikoa ere bertan egon beharko litzatekeela, ez? Eta, ba, bueno, publikorik gabe jokatze hori, ba, ez dakit oso arraroa litzateke, eta gozamen hori pixkat murriztuko litzateke, ez? Hemen daukagu galdera bat, jendeak bidalitako galdera bat, zergatik ez daude aizkolari eskolak? Ba, bueno, askotan jarri dut eta pentsatu dut nik ere bai, ez? Eta inkluso proiekturen bat edo beste buruan ere etorri da, baina denbora oso mugatuta dago, ez? Garenan, jarri beharko duzu. Bai, entrenatzen dut tokian, edo. Egia da, ez dakit galdetzen duna nongoa den, baina Nafarroan badela edo ibiltzen dela ez dakit garai hauekin nola dagoen edo. Nafarra berezia bai. Baina Nafarroan unibertsitatea hango da. Bai, sakanan. Este mundua duk. Sakanan, eskoran, pilotan, este mundua duk. Sakanan, txarri inguruan eta sakanako mankomunidadearen inguruan eta bazegoela, ba, bueno, eskolatxo bat eta bertan bazebiltzala mutiko batzuk eta, bueno, bai, Nazabalek eta Erdosiaren eskutik ibilita eta, bueno, hor bazegoen olerako zerbait. Baina zoritzarrez, ba, eskolen mundu hori nik uste dut ezinbestekoa dela etorkizun bat bermatzeko, ez? Ikusi da, ba, gure kulturan indarra hartu duten edozein arlorretan eskoletatik etorri dela indarra hori eta babes hori horrek eman diola, ez? Eta kasu honetan ere beharko litzateke. Egia esan, beste kirol batzuen eskolak badaude, harri jartzen adibidez, badago, ba, bueno, Izetaren eskola, baita Joseba Ostolazaren ere bai, Eta gero sokatiran badaude sokatira taldeak. Taldeak badaude. Eta taldeetara joan zaitezke eta talde horietan izena eman eta bueno, arraun taldeak balira bezala. Eta beste herrikirol talde, ba bueno, zabalagoak, ez? Baina eskolaritza zuzenean, ba beti egiten diguten galdera, ez? Nik beste galdera bat ere egiten dut. Askotan niri galdetu didatelako, ez? Adibidez, ume asko galdetzen dute, ama, eskolaria izan nahi dut, ama, eskolan egin nahi dut, ama, nora joan behar dut? Eta horietatik eguneko laro behiak esango lioke bere semeari, ama edo aita, edo alabari, esango lioke
Beste zerbait egiten. Beste zerbait, apuntatzen nahi duzun tokia. Normala da, eh? Sortzi urte gume bat, zuek zer esango zen. Nik nire zemeri berdin esango nio. Baina dut, play hartzea eta ez zaite, zer gustatzen aizkor hartu baino. Benetan. Hori da. Gatik, eh? Baina beste uneko hamarrak. Beste guraso horrek esango duela, bueno. Ba, zergatik. Aizkora. Nora joan behar du. Bai, egia. Ez? Eta hor dago, Koska. Aitzol, eskerrak batzuek hori esan eta aurrera jarraitu zenuten. Mila eskerremen izatearen. Azaroaren 29an ikusiko zaitugu zu ere Bilbo Arenan. Bai? Bale, ba. Ikusiko eta bera izango da txapelduna. Ikusiko dugu, saiatuko gara. Eutxo irre. Saiatuko gara. Oski baiet.